Urgul mendiaren magalean dago Santa Teresa komentua, sarritan kolpatua eta berreraikia. Historia eta istorio ugariren lekuko isila. Izaera erlijiosotik gaur, zaintzaz eta feminismoaz hitz egiteko agertoki bilakatu da. Bertan elkartuko baikara, Uma Ulazia politologoarekin Euskal Herriko greba feministei buruz ondu duen saiakeraz hitz egiteko. Uma, martxoak 8 kalera ateratzeko, eguna da? Bai, noski. Hortan dihar dugu hainbat urtez, ez? Eta noski horten ere bai. Euskal Herriko greba feministak aztertu dituzu liburu honetan, Liziperen bilduma honetan, bi grebari jarri diozu fokua, 2019 urtekoari, 2023 urtekoari, euren artien egon dien loturak, ezberdintasunak, apurtxu zeure analisia egin duzu, zergaitik data horiek? Mugimendu feministarentzat bere borrokan zehar, eta bereziki izango nuke 2014tik aurrerako laugarren olatu feminista honetan izan direlako gakoak. Izan direlako gakoak, elementu berriak sartzenen zentzuan, aliantzen zentzuan, ez dakit, indar erakustaldiaren zentzuan, orduan. Uste dut, nolabait ere grebaz hitz egiteak, hainbat elementu berri horiengatik justo, balio digula ere, 1000 kontuen inguruan hitz egiteko nolabait. Eskusa bezala ere balio digutela, ez? Egunerokotasunean, herrietan, aurrera ematen ditugun borroketan, zeharkatzen diren auziez hitz egiteko ere. Hausnarketa teorikoa egongo da, lan teoriko bat izango da bai, baina praktikue, ezer gertatzen zaigun eta gizartean nola antolatuta dagoen eta bar, hitz egingo dugu horri buruz. Azkanien feminismoari buruz hitz egiten dugunien, hori bana sartzen da, ezta? Bai, noski. Ezinbestean egunerokotasuna zeharkatzen duen horretaz eta horretan egiten dugu borroka horretatik, ez? Eta pixka bat liburua bada teorikoa, baina helburua bada nolabait teorikotasun edo abstraktu izaera hori edo lurreratzea egunerokotasuneko borroka horietan eta pixka bat norabidetzeaz hitz egitea edo. Zeuzetan zabiltz, gizarte zientzi politikoak ikasita eta orain aktivismoan bai sartuta, Uma? Bai, zientza politikoa ikasita, orain momentuan tesia egiten ere unibertsitatean, eta aldi berean militantzia feministan, gazte feministen sarean, eta baita ere asamblada Transmariboioetan. Uma hor egongo da, gurekin elkarrizketan hitz egingo dugu liburuari buruz, gauza asko esateko, gauza interesgarri asko, eta nor gonbidatu duzu elkarrizketara? Amaiur etorriko da, Amaiur Egurrola. Liburu hau ere esku askotatik pasatu da, eta pixkat hasiera mazen teorikoagoa, baina gero ere nola lurrartzen den hori mugimendu feministan, militante feminista pila batekin egin dut prozesu hori, eta prozesu horretan garrantzitsua izan da Amaiur, da pixka bat horregatik teoriko da ere, zer Gizonekin artikulazio politikoak ezinbestekoak izango dira. Baina aliantza hau, klase kontzientzia naiz gatazkak mantenduz egin beharko da. Izan ere, bestela, domestikazio berri batez arituko gara. Kalera ateratzeko eguna dela, esan dugu martxoaren 8. Aldarrikapenak egiteko, aldarrikapen horiek, testu inguruan nola ulertu, aldarrikapenak ezberdinak izango dira. Apurtxu bete liburuan Uma egingo duzu ariketa hori, bi greba hartu, 2019 urtekoa eta 2023 eta batetik bestera dauden aldaketa horiek ikertu dituzu bestak beste, marko teorikoa jarrita liburuan. Hori da. Nolabait, planteatzen dudana bada ez, mundu ikuskeren arabera, segun eta mundua ikusten duzun modu batean edo bestean, markoa deitu dio zaiokezu edo mundu ikusteko forma, badirela desberdinak hortzimugak, ez? Eta hortzimugak desberdinak direnez, borrokan norabideak eta beraz estrategiak. Beraz, nolabait ikusi dudana bada, bi mundu ikusteko modu kontrajarrita, ea grebetan, zer nolako hautaketak egin ditugun, zeren arabera, eta horrek ze bide iriki dituen, eta zeintzuk oztopatu agian, pixka bat hortik.
eta aurrera begira, esan indarguneak zeintzuk izan daitezkeen, epe laburrera baliogarriak ze estrategia izan daitezkeen, eta epe luzera zer izan daiteken. Hasiko gara apurtxu bet, bi ikuskera nagusi eta liburuan hasieratik, ikuskera idealista bat aipatuko duzu eta ikuskera materialista bat aipatuko duzu. Zuzeu kokatuko zara, bietako baten bebai. Gero danan hasten da eta danan hasiko zaigu, baina apurtxu bet, helburuan non jarri da ezberdintasuna segurazki biena, zelan azaldu ganetik, zer dan bat eta zer dan bestie? Uste dut hitz potoloak direla, materialismoa, idealismoa, agian uste dugu gulgandik urrun gelditzen dira, baina gero oinarrizko premisak oso desberdinak dira, eta dira, gure egunerokotasunean, presente daudenak, ez? Osea, dira emakume eta gizonen arteko harremanekin dute zerikusia, zaintzarekin. Laburtuta edo, agian, azaldu genezake bere zabaltasun horretan, idealismotik ulertzen denean patriarkatua, emakumeak eta gizonak badirela naturalki ezberdinak, ez? Eta naturalki diren ezberdinak natura hori ezin dela aldatu. Ordan nola baita behar zeiola balioa emakumeen ezberdintasunari. Kontrara, materialismotik esango duguna da, natura hori, ezberdintasun natural hori, alda ezin liteken hori, erabili dutela, inposatzeko lan ez ordaindua, jakintzarako sarbidea oztopatzeko, hemen jakintzatarako, biolentziarako gaitasuna bukatzeko, nola baitez. Orduan, egiten duguna bada, natura alda ezin liteken hori, borroka eremu bihurtu, politizatu nolabait, eta beraz guzti aldatu daiteke, eta esango duguna materialismotik bada, guzti aldatu daitekeenez, hortzi muga badela emakume eta gizonen arteko emakume eta gizonen desagerpen hori, eta horretatik ere klase... Oso zaila dana, kontzeptu hori ulertzen, azten gara nien, segurazki holan berbetan, hasieran geratzen gara, zelan izango da desagertuko dan gauze bat, esaten gabiltzena, naturala bada, dikotomia eta biko dikotomia horretan sartzen gara nien, adibide asko mango dituzulako, dikotomia horiek nola apurtu be bai, Baina apurtxu bat, kulturalki gara ezberdinak, esan duguna, heziketa ezberdina, batzuk neskak izan garalako beste batzu mutilak, zer da hori be bai gaur egun, ezta? Baina apurtxu bat, kategoria politikoarena, emakume gizon, kategori politiko moduen erabiliko ditugu, eta adibide apurtxu bet, ikuspegi materialistatik bebai da, langileekin gertatzen dana eta burgesiarekin segurazki. Bi klase dira, eta bakoitza botere harreman ezberdinetan kokatuta egongo da. Hori da. Klasikoki banatu da zapalkuntza kulturalak eta materialak, ez, eta pixkat materialismotik proposatuko duguna bada, nolabait gainditzea banaketa hori oztopatzen dituelako lehen esan bezala eta naturalizitzen dituelako hainbat eremu, eta gainera borroka kulturalak aspiratzen zaizkielako borroka materialei edo. Eta horregatik dagako ulertzea sexuak badirela klase sozialak, ez? Eta horrek suposatzen du ere, klaseak diren heinean, klaseen artean gatazkak behar durala, eta beraz, emakume eta gizonen arteko gatazka erradikalizatzera ere bide ematen du, eta nolabait irakurketa estrukturalagoak egitera, ez? Ez direlako gizononak eta txarrak, baizik eta klase oso bat osatzen dutelako, ez? Eta klase horrek berak osotasunean baimentzen duelako gure kontrako indarkeria hori edo. Gaurko egunez, apur bat kaliek beteko direna, 2019 deitze dingu, 2019ko dosierrak eta aztertu dituzu, eta zer zan ikergaia eta nora iritsi eta bar, gogoratzen dut, emakumeok parte hartu genuela greban, eta esaten genien gizonei geratzeko zaintza lanak egiten esate baterako, 2023an hau aldatuko da, bestelako askoz ikuspegi zabalaue hartuko da, horretarako diskurtsua murriztu beharko da, jente gehiagok bat egiteko, eta txikipen horiek izateko be bai, baina lortu da bai batan bai bestien, eta bizen arteko ezberdintasunak apurtxu bete aipatzaldera, baina lortu da zaintzalako kontzeptu bat, ikertuko duzuna gainera zer dan, maiganean jartzea eta agendan jartzea. Bai, nolabait borroka edo bai izan da, ez? Hainbat konturekin batera, zaintza izatea gakoa, grebetan, zaintza bera delako pobretzen gaituen hori, ez? Eta zaintzaz dihardugunean, ematen digulako bide, lan ez ordaindua, eta beraz, emakumeen pobrezia horretara, horretan kokatzeko gatazka. Gero, egia da, estrategia desberdinak erabili ditugula, eta lehenengoan greba ez mistoa izan zen bezala, bigarrenean,
aliantzetan eraiki dugunean mugimendu sozialekin, gizonek ere parte hartu dutela, eta horrek ere nolabait eskatu duela egokitzea diskurtsoa estrategiaren arabera, ez? Baina bai, zaintza zentrala izan da zentzu horretan. Begiak eman nizkinan eta ilunpei behatu hien liburu aukeratu dut, batez ere Irene Solak liburua josteko duen moduagatik, maixulana dela esango nuke. Irene Solak unibertso gizatiar, baina era berean atipiko eta oso berezia sortu du, pertsonaia emakumezkoen bitartez aurkeztuko diguna, eta irakurlearentzako erronka izango da hasiera batean ezer gutxi ulertuko baitu, eta pistaz pista enigma hori deszifratzen joango da, geruza desberdinetara helduz, eta beraz disfrutatu egingo du irakurleak seguruenik bukaerara iristean. Beraz, estilo narratibo oso interesgarria duela esango nuke, eta beste alde batetik liburu hau lexikoki ere oso aberatsa dela azpimarratuko nuke, Irene Solak bere garaian hiztegi katalana zukutu zuen hau egiteko, eta Joxean Elosegik ere itzulpen lan bikaina egin duela azpimarratuko nuke, izan ere, euskaraz askotan entzun gabeko eta irakurri gabeko zenbat hitzekin topo egingo du irakurleak, beraz mota honetako liburua gustoko dituenentzat gozagarri izango dela zalantzarik ez daukat. Apurtxo bat ikerketa egin da, oso zaila dalako, esaten zu, egin duzun lana, badala apurtxo bat akademikoa eta gaiari buruz dakiena, eta zeuen taldietan ere biltzeko eta irakurtzen hasi beste donor geu eta ulertzen den arren, eta alegin bat eskatuko du bai, baina ulertzen den arren. Hortik tiraka, zaintza, esaten zu autokritik hori eginda, hau oso eremu eta kontzeptu zabala da. Eta oso polisemikue. Da bakoitzak ere batera ulertzen du, da momentu ezberdinetan ere batera ulertzen da horretak arren, alde honak jende asko identifikatuta sentiko da, alde txarrak, zelan egin aurre, hain adiera ezberdinak izan ditzakeen, geuzekin ez da, sexua, zaintza eta bar. Zeuk zelan definituko zenuke zaintza? Justu egin dut horregatik saiakera esplizitu bat edo zaintzaren adiera desberdinak sailkatzeko, uste dudalako izan dela asanbladetan eta hainbat korapio sortu dituen kontu bat. Eta batzuetan ematen geniolako konotazio positiboa, bestetan negatiboa, eta pixka bat grebaren biharamunetan ere ez genekielako pankartan idatzi gehiago zaindu nahi gainuen edo gutxiago. Ordan pixka bat guretzako ere lagungarri egiteko horregatik egin dut, eta proposatzen dudana bada zaintzari eman behar zaiola konotazio negatibo bat edo bederen problematiko bat, eta definitu dezakegula materialismotik emakumeek egiten dituzten lan guztiak direla zaintzak, da justo emakumeek egiten dituztelako daudela debaluatuta. Egia da, eskubide ere gisa definitu dugula, eta horrek sektore publikoaren negoziaziora bide eman duela, eta interesgarra izan ditekeela ere, baina agian nire proposamena bada pixka bat horiek uztartzeko lan egitea, eta gehiago konotazio positibo hori edo ekitea, berizki erromantizazioa saiesteko, erabili dutelako ere nolabait privatizazioa justifikatzeko saiakera bezala, eragin dezakeelako ere feminismoaren sentimentalizazioa eta agian, orduan pixkat hori ekiditeko intentzioz edo proposatu dudana bada, pixkat lehenengo bigarren adiera horrietan edo sakontzea. Irakurleari zer proposatuko zen nioke? Nahi dut esan, hasten gara eta definitu eta zaintza eta ikusker ezberdinak eta bar, baina gero sartuko gora familia zer dan, gizon emakume harreman heterosexualak zer diran, irakurle asko eta jende asko mindu egiten da honelako gauzak irakurrita be bai, familia deusestatu, ez da familia deusestatu, baina da, familia ez izatie karga bat, batez ere, familiako kide bat entzat, kasu askotan emakume izaten dana be bai. Bestelako proposamen batzuk be badauzelako dinamikoiekin apurtzeko. Zeskatu irakurleari, hurbildu nahi dauenari, ze zabaltasun edo zerekin irakurtzeko honelako liburu bet, edo honelako... Egia da, materialismoak irekitzen dituela borrokarako bide erradikalak eta zentzu horretan erreakzio batzuk sor ditzazkela eta gatazko batzuk sor ditzazkela eta uste dut interesgarria dela ere hori bera gertatzea. Nik zer eskatu edo ez dakit. Ni saiatu nahi izena bada, nolabait, banatuta genituen kontzeptuak eta borrokak pixka bat uztartzen, izan heterosexualitatea, izan familia, izan zaintza, izan, ez dakit, mila kontu eta borroka agian banatuta genituen, nolabait, nola uztartzen diren gauza konkretuetan, eta pixka bat ordenazio horrekin edo, eta aldi berean ere,
banatuta genituen ez, agian borroka desberdinetatik ulertu daitezke, eta nolabait, zubiak eraikitzeko ere uste dut balio dezakeela, bereziki agian heterosexualitatearekin lotuta edo familiaren deuseztatzearekin lotuta mugimendu transmariboioarekin, agian zaintzarekin lotura zuzenagoan agian mugimendu feminista zabalago batekin ere, eta pixka bat ordenazio horretan eta banatuta genituen horien borroka eta terminoen artean lotura eta zubiak egiteko, ez dakit zer eskatuko nioken agian horretarako prestutasuna izatea, desberdinak direnean agian gerturapen hori errazteko edo. Eta bakoitzak, pixkanaka alduenarekin edo identifikatzen denarekin edo, joatea ez da, begirada zabaltzen eta ikusten apurtxuet ze struktura dan ikerketa dalako, gure gizarte struktura, nola eraikita dagoen, nondik datorren, kapitalismoa aipatzen dugu, baina noski patriarkatu baten bizi gara, eta azkenien hori da, esatie nola funtzionatzen dugun, gizarteak nola funtzionatzen dugun, badagoelako zailkapen hau eta egitura hau eginda. Azkenien hori da ulertu beharko genukena bai, ez da? Bai, eta abstraktutasun hori nik uste dut zailena dela, baina aldi berean garrantzitsuena dela asmatzea lurreratzen egunerokotasun horretan, ez? Agian teoriak oso baliagarri izan daitezke orokorrak direnean, baina gero balio digute benetan baldin bagara gai aplikatzeko eta baliagarri baldin bazaizkigu auzoetan, herrietan aurrera eramaten ditugun borroketan. Orduan, pixka bat, nire saiakera izan da horretarako agian divulgazio lan bat edo egitea. Utopia, deituko diogu? Liburuari. Posible da iraultzea egoera, apurtxu bet, azken helburua hori izango dalako, bai, ia iraultzen dugun, ia kategoria hauek deusezten ditzegun, eta ia bestelako, orden bat sortzen dan bai. Posible da? Por supuesto, baiet. Horretan dihardugu azkeneko hamarkada guztietan, ez da orainik proposatu dudan zerbait inondik ere, aizik eta horretan dihardugu, horretan sinesten dugu, gero beste gauza bada ere, utopia horretara iristeko bideak zeintzuk izan daitezkeen, eta hor ikusi beharko dugu, estrategia desberdinak nola funtzionatzen duten, momentu batean, bestean, ez? Baina noski klase sozial guztiak deuseztatzeko utopia horrekin ematen digulako argiki norabide bat. 2019 aipatu dugu, 2023 aipatu dugu, beste pare bat urte pasa dira, nola ikusten da, nola doa kontu hau guztia aurrera? 2023ko grebaren ondoren, pixka bat bai saiatu ginen, negoziazio bat bilatzen. Mugimendu feministatik aldarrikatu genuen, zaintza merkatutik atera behar zela, familiatik atera behar zela, eta horretarako publifikazio hori sendotu behar zela, ez? Eta biharamunean eskatu zen mahai interinstituzional bat, eskatu zaizkien Nafar eta EAeko gobernuai, eta entzungorri egin dute, eta azkeneko urtean egon gara, nolabait, aldarrikapen hori mahai gainean jartzen, interpelazio hori, ez? Azkenean, feminismoarekin bat egiten badute, mugimendu feministaren aldarri entzun behar zaielako, ez? Orduan, azkeneko urtean, pixka bat interpelazio hori bide ematen egon gara, eta aldi berean, zaintzaren hauzia agendan kokatzen, ez? Orduan, pixka bat hori datik, ikusiko dugu pixka bat norabidea zein den, eta horretan dihardugu. Ana de Miguelen Zeliarentzat etika para Celia da izenburua, eta etikari, bera filosofoa da Ana de Miguel, eta egiten du halako, etikaren filosofiaren historiaren nolabait oso modu jostagarrian bere alabari hitz egiten dio eta kontatzen dio pixkat, etika ere eraikitzen dela baita ere emakume eta gizonentzako ezberdin, etika ezberdina eta bide ezberdinak eskaintzen zaizkigula bizitzan, eta uste dut oso modu errazean kontatzen duela, baina sakoneko mezuak dituela. Kontrako eztarritik Uxuel Berdirena, analizi feminista da bertsolaritzarena eta oro har kulturgintzarena, baina analiziaz gain prozesua eta emaitza ere feminista da, alduntze kolektiboa sustatu duelako, ez? Eta esparru jakin horren despatriarkalizazio horretan lagundu duelako. Ziur nago oharkabean pasa den narrazio liburua niri pasa zaidala oharkabean,
Bestela, ekarri dut Irene Pujadasen Los Desperfectos. Nik Irene Pujadas Bartzelonan Fira Literalen ezagutu nuen, eta han bertan aurrez aurre bere liburua erosi nuen, eta sekulako sorpresa hartu nuen irakurri nuenean, 21 narrazio labur dira, garratzak, umoretsuak, oso mamitsuak, eta duela pare bat urte euskerara ekarritakoak Puskak izenburuarekin, eta esango nuken nahiko arkabean pasaden liburua dela, baina oso gomendagarria. Bi istorio kontatu zizkidaten, laguntzeko intentzio guztiarekin. Haragia xehatzeko makinatik pasatuta bezala geratutako haur jaioberriei buruz. Honelako lan bat kaleratzeko lagun asko eta onak behar direla inguruan hitz egin dugu. Bestak beste akademiatik berez akademiarako sortutakoa, baina gero publikatu den liburu bat da, saiakera bat da, Amaiurreun artien. Noski. Eta uste dut ere askotan akademia, eta nire horren parte izan da, que pekamos de listas, eta gauza bat dela zer duen zentzua teorikoki, eta beste bat zer funtzionatzen duen, eta teoria hori lurreratzen duzunean orain eta hemen, ze forma hartu behar duen, ez? Eta justu aste honetan irakurri diot Mariluz Estebani. Gauza bat dela, gauzak ulertzen asmatzea da, beste bat borrokatzen asmatzea, ez? Eta horregatik, liburu hau pasatu da esku pila batetatik, tartean Amaiurren eskuetatik, eta kolektiboki egin dugu, eta horregatik uste dut funtzionatu dezakela. Amaiur, honelako, lagun batek dakarren honelako lan bat, zer egin, ze aholku emon, ze irakurketa egin, ze ekarpen egin behar du honelako liburu batek, zure ustez? Niretzako, igual prozesuan bertan hitz egiten joan gara, ez? Baina Makoin eta berrez esaten zidan, nahi zuela mugimendu feministarentzako baliagarria izango zen lan bat egin, eta nik uste dut ekarpena hortik egin diola umak, ez? Azkenean, liburuan azaltzen du, marko bat ezartzen du, edo marko desberdinak zeintzuk izan daitezkeen, eta horien arabera ze estrategia sortu daitezkeen, baita estrategia horiek batzuetan nola elkarlotu edo taktika erabili dezakegun momentu batzuetan ere, ez? Gure helburu horietara sortzeko, eta uste dut liburuak kriston gauza potenteak edo eduki mardula dagoela liburuan, baina umak izan duela gaitasuna eta lana egin duela horretarako hori ondo azaltzeko, eta uste dut ulertzekoa dela, eta badela mugimendu feministarentzako baliagarria den eta guretzako ere baliagarria den liburu bat, eta niretzako liburuaren hasieran azaltzen du edo esaldi bat dago, baina egiten duen ekarpenik handiena da egia ez da existitzen, bai ordea estrategia esaten du, eta ni horrekin geratzen naiz, ez, eta nola joango garen estrategia horiek elkarrekin sortzen, eta momentuan momentu, testuingurua erreparatu, horri ze begiradatatik egin behar diogun, eta horren arabera bide bat edo beste jorratzen, baina hori dakarrez, nik uste dut liburua badela bidea egiteko modu bat, eta bide horretan tresnak eskintzeko modu bat. Eta ulertu hori ez da dana dauela elkarlotute, gatazka bat sortuko dalako, gauza bat irauli nahi zunien gatazka bat sortuko da, ezin bestean, baina konplizitateak lortu behar dituzu bai, etori kontra dau. Konplize bazara ez dago gatazkarik, baina eta dana dau. Eta purtsuet, argi geratzen dabe bai, liburuen dana lotute dauela. Ibile zara uma, gainera, aurrez aurrekoak egiten eta liburuarekin azalpenak eta emoten, nor biltzen da? Ze jaso duzu? Jendeak zer dio? Nor hurbiltzen da pixka bat denetik. Agian gehien, ez nuena espero edo, gaztasunetik ere badagoela idatzita, baina gerturatu direnak izan direla, agian, helduagoak diren senyorak, agian zaintzaren gatazkak eragiten direlako ere lan ez ordaindu pila bat egiteagatik, eta horretatik etorri den jendea, esaten zuna, badago aitortuta lan egin dudala, hainbat urteetan zehar, ez? Eta ikusten da, nire gizona jubilatu dela, eta ni ez naizela jubilatu. Eta pixka bat horretatik ere gerturatu den agian, sorpresa edo gehiago jaso dudana, eta gero oroar, agian mundu zabalagoa, mundu feministako jendea, nolabait divulgazio lan bat egin dudala ere esan ez, eta pixka bat hori nolabait balio izan duen horretatik ere. Eta orduan horregatik ere esan diot, Amaiurrek esan duena, bazen nire helburua eta beraz horrekin ere pozik gelditzen naiz. Sentsazioa bada pandemiak
kalte handia egin diola, apurtxuet pizten hasi zena 2019ko ikaragarria izan zen, gero pandemia bat ator jarraian, 2023koan, barriro be, ez dugu zango zerotik, asko ikasita datorrelako, baina bestelako bide batetik bai jarraitu beharra dago, 2025 urtean gaude, nork parte hartu gaurko mobilizazioetan hori zabalduta dago hau, nork parte hartu beharko luke, zer sentitzen duen pertsonak edo erakundek edo. 2025 urtekoa, zelan dator? Nik uste dut igual, mugimendu feministak deitzen dituela mobilizazioak, eta azaldu behar dela ere, mugimendu feminista ez dela zerbait oso homogeneoa dela, talde desberdinak parte hartzen dute, eta bada ere, gune bat, eztabaida desberdinak daudela etengabe, eta ziurrenik arrazoi desberdinak egon daitezkela mobilizatzeko baita ere, ez? Eta deialdiak egiten ditugu era kolektiboan, eta nik uste dut azpimarratu behar dela ere mugimendu feminista badela espazio bat eztabaida desberdinen bidez, eta borroka eta ikuspegi desberdinak konfluitzen duten eremu bat. Orduan, nolabait irekia dela ere beti horretara. Bai, eta jartzen dugula fokoan, ez? Bukatu behar dela patriarkaturekin, kapitalismoarekin, kolonialismoarekin, beraz, horrekiko konpromiso bat duen oro, gerturatu daitela mobilizazioetara, ez dakit. Ez soilik kapitalismoa desagertzeko, baizik eta baita ere bestelako sistemak ere desagertzeko, esan bezala, ez dela kapitalismoaren zapalkuntza eratorri bat, zapalkuntza patriarkala, baizik eta kapitalismoa, patriarkatua dela aurre kapitalista, ez da? Orduan, pixka bat, gatazkak zentzu horietan guztietan, ez? Ardatz desberdin horiek horien kontra borrokatzeko konpromisoa dugun oro, badagoela deituta, noski, eta gerturatu dadia martxoak 8ko mobilizazioetara. Historia, elkarteko historia da. Zeren elkarte honek dauzka 75 urte eta urtero zerbait erosi da, zerbait jarri da. Zergatikan? Guk ikasten dugulako irudiakin. Orduan beharrezkoa zen kanaka-pixkanaka liburuak erostea eta liburutegi bat egitea. Eta hola sortu zen pixkanaka. Preziatuenak hemen mailan gainean daudenak. Adibidez, Isabel Muñoz, Isabeletik esaten da dela la retratista de cuerpos, gorputzaren retratista. Oso berezia da. Ez bakarrik nola egiten duen, baita nola argazkian bi gauza daude. Argazkia egin eta gero nola agertu, nola ze tratamentua eman. Orduan, bi gauzak oso bereziak dauzka. Cristina García Rodero, emakume handiena. La España rural, oso bitxia gainean, bere argazkiak oso bitxiak dira. Gero, Helmut Newton, kanpotarra, hau zen emakumeen retratua, baina idealizatuak. Gero, Sebastião Salgado, sozial argazkilaritzan ibiltzen zen, oso konprometitua, gizon bat oso konprometitua. Dauka argazki batzuk ez bakarrik sozial alde, baizik eta nola aurkezten zuen, txuri beltza dauka zoragarria. Guk ikasteko oso modu ona. Gero, Alix, pues hoy la movida madrileña, la contracultura, badakizue. Bere ingurua egiten zuen. Honek etzekien, hasi zen kasualitatez argazkilaritzan, eta hara noraino iritsi da. Izan da Premio Nacional de Fotografia ere bai, urtero egiten dugu Trofeo Gipuzkoa Internacional, eta horrekin katalogo bat egiten dugu urtero. Hoi da gure nagusia. Eta gero egiten dugu ere bai, revista bat,
baina digitala, Pixel Plus. Bi horiek egiten ditugu. Pues nik esango nuke hau dela, Alberto Somerren liburua. Maitatuena, noski, izan zen hemengo kidea eta bueno, dedikatua dago eta gaina Alberto Somer da oso argazkilari ona. Ze sentsazio testuinguru mundial honetan zer ari dan gertatzen, zenbat, bueno, atzera pauso deituko diogu eta zenbat gerra eta zenbat agintari, bueno, mundu aldatzen benetan, baina beste bide baten, eskatzen danan kontrakue, nola mugitu mugimendu feministatik bai, bonelako etorriko direlako oldarraldiak eta segurazki erasoak bai eta eraso gogorrak izan daitezkenak bai. Zelan egin, aurre, lortu diren gauza batzuk, urte askorekin eta ahalegin askorekin oso atzera joan daitezkelako, legedian esate baterako eta bar, zelan egin aurre honetan? Edo ja ez dago atzera pausurik. Bai, ezken nik uste dut hemen, eta igual, azpimarratza gustatuko litzaidake, hitz egiten dugunean oldarraldiaz eta erreakzioaz ere, badela mugimendu feministak eduki duelako gaitasuna aldaketa kultural batzuk emateko, eta noski aldaketa kultural horien aurrean erreakzio batzuk piztuko dira, beti daudelako resistentziak eta piztu daitezkelako berriak. Eta hitz egiten ari gara, 2019an egin genuela greba eta esan geniela egun horretan gizoni, guk greba egingo genuela, zuek zain dezazuen, eta nolabait, azken 10 urteetan Euskal Herrian izan dugun begirada hori ere aldatu dela eta hain zuzen gaudela momentu honetan mugimendu feminista eta feministak espazio desberdinetan, boteregune desberdinetan izan garelako gai bataia horiek emateko eta beraz zentzu komuna aldatu dela eta horrek eragindu ere erresistentzia batzuk, baina niri azpimarratza gustatuko litzaiake resistentzia horrek ere badirela egin batean mugimendu feministak izandako aurrera urrats eta garaipenen parte ere noski orain badagoela beste erronka bat horiei erantzun, nola artikulatu pentsatu, nola mobilizatu horien aurrean, baina gure burua ere, pixkat aitortuz egindako bide guztia eta bide kolektibo hori. Aurrera begira, Uma, zelan ikusten zu, badalako, mugimendu feminista badalako, edozein pertsonak zeozer aldatu nahi badu bla-bla hartzen duen mugimendu bat, eta bada orain oso aglutinantiedan mugimendu bat bebai, horrek dakarren arrezko guztiekin bebai, ez da? Apropiazioa termino batzuna segurazki eta ideia batzuna. Baina bada mugimendu feminista hor parte hartu dezaket gauzak egiteko, erakutsi du mugimendu feministak momentu honetan hau dala, dagoena. Egia da, krisi testuinguru batean bagaudela, 1000 zentzuetan, izan liteke pobrezia orokortuagatik, indarkeria matxistagatik, migrazio politikangatik, 1000 guzti eragiten digula pobretze orokortu batek, pobrezia desberdinak, ezakit. Eta, krisietan sortzen den zinegon hori edo, kanalizatu daitekela bide desberdinetatik, ez? Eta ikusten dugu, zentzu horretan, agian, fastismoa oldarraldi bat, eta baduela arriskua kanalizatzeak zentzu horretan, eta guk egiten duguna badela, krisietan sortzen den zinegon hau eta guztioi zarkatzen dugun hau, emantzipatu, kanalizatu emantzipazioerantz, ez? Eta badela pixka bat gakoa hori egiten asmatzea, eta zinegon hori modu honetan bideratuta, ez? Bizitzea borrokatik eta disiplinatik, baina baita ere ilusiotik ere, ez? Ez dakit. Orduan, uste dut horretan gabiltzala, horretan ibili garela baina arte, eta bidea nolabait hori izan behar dela. Zeintzuk dira, etorreko diren gaiak, kezkak, ezinbestean jorratu beharko direnak? Feminismotik, testuinguru honetan bebai? Bai, erronkak 1000 daude, esan bezala, ez dakit. Eta guk orain egin duguna bada zaintza kokatu agenda politikoaren erdigunean, baina, esan bezala, indarkeriak ere desberdinak direnez, indarkeri hori bakoitzari erantzun dakiokegu, bakoitzak ere bere tokitik, eta zentzu horretan ere, mugimendu feministarentzat ze garrantzitsua den, eta martxoa sortzeko leloa ere hori da, ez? Aliantzetan sakontzea, eta pixka bat hortik jorratzea hor da, ikusiko dugun momentuaren arabera zeri heldu nahi dugun, aliantza horietan sakonduz edo ez dakit.
Ez dira maituko gaiak inoiz, Ez, eta horregatik esaten nuen ere, ez, mugimendu feminista ez dela ezer homogeneoa, eta dela toki bat eztabaidatsua, baina, bueno, gure artean ere desastasunak egon daitezkela, Umak esan duen bezala, gure artean ere ez gara berdinak, sujetu desberdinak gara mugimendu feministaren parte, eta horrek badakar etengabeko eztabaidan egotea, eta beti gai desberdinak ateratzen joatea, baina uste dut hori dela ere mugimendu feministaren motore eta eraldatzeko hainbeste gaitasuna duen mugimendua egiten duena. Eztabaida sortzeko asmoa dakarren saiakera honetan, egileak euskal politika eta gizartea inpas moduan dagoela dio, eta arazo izan ordez euskal subjektu berriak sortzeko aukera irudikatzen du horriotan. Eleberriak Asle eta Alida bikote gaztearen istorioa kontatzen du. Erditzeko dago Alida eta ez dute inoren laguntzarik aurkitzen. Zer irtenbide geratuko zaie? Bertsoz eta batez ere galderaz osatua den liburu ilustratua. Nentorren, Nabil eta Noa izeneko ataletan apailatuta datozenak. Alaia Martin Etxebesterenak dira hitzak eta Udanean Sairagorrirenak marrazkiak. Hala diote, Maider Arregi, Mijo Lizarzaburu eta Ainhoa Urienek. Nor da jakiteagatik bakarrik jakin nahi duena? Privilegiatua, burgesa, gizona, zuria, demokrata, neuronormatiboa eta gaitu arazorik gabeko pertsonentzat asmatutako beste hainbeste adjetibo. Guk ez dugu jakiteagatik bakarrik jakin nahi. Eraldaketarako behar dugun jakintza, baino ez dugu maite. Eta hori ere, ez da gutxi.